Gauetan oroitzen naiz, bizikleta ura ni gidatzen ta magalean zu begi beltzaiekin maiz. Ni Amets Amado deitzen naiz, Arbonako etipitatik. 17 urte ditut eta tikitatik musikan ari niz, musika mundu hortan sartu niz aitari esker, aita ekintzan aitu da hainbat taldetan eta berari esker berak transmititu dit bere pasioa. Eta geroztik beti hemen musika jotzen, sortzen eta beti plazer hartzen. Kentzaren lajea, kantatzen zapalduen olerkia eta txera berandu heltzea. Netzako bizki importantea da, ez da animaleko plazer hartzen dut eta ongi sentiarazten dit musikak egunerokoan beharrezkoa dut droga bat bezala hartzen duzularik eta gero zintzira gehiago gelditu eta nik berdina dut musikarekin. Bateriarekinen urratsak eman eta konfinamenduaz geroztik gitarra jotzen dabil Amets Amado Arbonarra. 13 urterekin bere lehen taldea sortu zuen lagun artean eta gaur egun basapizteak taldeko kide ere bada. Musika munduan dituen erreferentziai buruz galdegitean. Nire referente handienak aieri esker gitarra hasi dut entorsegmento da betidanik. Izan musikalki estiloa, hitzetan ere biziki azkarrak atzematen ditut. Gero baitut beste batzuk ere Gorka Urbizuren azken albuma entzun eta ere estiloaren aldetik ere asko inspiratu niz, zetak ere. Eta gero hainbat talde zaharrak, txapelpunk ere asko maite dut eta berritxarrak ere, haiek dira nire referenteak bilakatu demorarekin. Hain zuzen ETS taldearen zurekin batera kantuan parte hartzeko aukera izan zuen gazteak eta bere ahotsa ere entzun daiteke bertan. Ta elkartuko gara berriro, gure betiko lekuetan, zabalduko ditugu besoak, besarkatuz gure animak. Euskal Herriko kanturik ez onena, edegena ejango nuke bai. ETS-ren kantuan parte hartu ondotik bere Instagrameko perfilak garatzea erabaki zuen eta bertan dabil beranentzat esanahi handia duten kantuak proposatzen. Kantu bat maite dudalarik edo bizkiuntza zerbait sentitzen dudalarik nire bahnean kantu hori entzutean edo hitzak irakurtzean ere, maitut ere hitzak irakurtza zentzua ulertzeko. Eta hori sentitzen bali maut edo gauza positibo bat sentitzen bali maut kantu hori hartzen dut. Herri txiki baten sortu nintzen, bada ezpada agurtzen dut orain, ezin bada ez dugu egina, baina geuk esan da. Zurekin hitz egin nuen aldian, ez nituen bukatu esaldiak, leio baten alboan nago orain, argia sartzen da. Aulki baten gainean, bezperako jantziak. Baina datozen hilabetei bekira ere erronka polita finkatu du gazteak, bere disko propio ateratzeko nahia baitu. 2 urte inguruak sortzen ari naizela etxean, gitarrarekin eta nire kailerarekin. Eta hainbat hitz idazten, hainbat melodia grabatzen ere telefonan, diktafonak hasik betea dut zin dut gehiago. Bakarkako bideo hori astekotan dagoenean nola sentitzen den galdegitean. Prest olako momentuak edo momentu honak eta bai txarrak ere bizitzeko eta bai gora eta berak sentitzeko ere prest abentura berri baten egiteko. Ikusentzuleo Amets Amadoren ahots ederrarekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte! Tarte bat, ur jauziraino noa,